Manoloren historia tragikoa. Manolo gure adineko mutil bat izan zen, bera eskolara zihoan egunero, bere mailan esertzen zen eta lagunek zituen. Etxerako lanak bidaltzen zizkioten, nota onak eta nota txarrak ateratzen zituen. Ikastetzean popularrenetariko bat zen. Lagun mordoa zituen, denek izan nahi zuten bera bezalakoa. Batzuek bizitza horri perfektua esango liokete. Beste batzuek gehiegizkoa zela pentsatzen zuten. Baina gu bezalakoa izan zen, hori ez da ahaztu behar. Manolo pertsona bat zen, agian ez zeukan hainbeste diruetan eskalagun bat, baina bizitza normal bat zuen, ez zeukan inongo arazorik. Familiarekin giro osona zeukan, ez denok bezala. Dena zioakion ondo, aita bat, ama bat, txakur bat eta aizpa txiki bat zituen bera itzoiten, etxera noiz iritziko zen zain. Baina egon batean ezen itzuli. Suizidatu egin zelako. Edonori gerta dakioke, zuri ere, eta zure esku ere dago hau ekiditea. Inork ez zuen Manolo lagundu egun horretan, baina jakin dezazula zuri edo zure inguruneko bati gertatzen bazaio bide gehiago daudela. Laguntza eskaini dezakezu, eta laguntza eskatu dezakezu. Gauza gehiago egin daitezke, bidearen amaiera iritsi baino lehen. Buruaz beste egitea gure eguneroko bizitzan oso gertu dago. Eta orain hasi gara ikusten, orain hasi gara interbideak bilatzen. Mundu honetan denak, arazo guztiak daukate konpondide bat, heriotzak izan ezik. Ahalegindu Manolo bezalako pertsonak laguntzen. Ahalegindu inork merezi ez duen heriotza horrekin amaitzen. Denok egin dezakegu beti zerbait.